Euskal Herriko biztanleen herenak baino gehiago, urez eta lurrez osaturiko eremu txiki batean bizi dira 22 kilometro luzeko lurraldean. Hemen, duela 8 mende bezala, dena dago autobide natural baten inguruan eratua. Hiriaren bihotzeraino bertaraino doan urezko beso gazia da. Bilboko itsasadarra. Edo hobeto esan da, Bilbo handiko itsasadarra. Ibaian gora egiteko ordua iritsi da. Itsasadarraren ahoak ate ikusgarri bat dauka. Burdinazko garaipen arku bat. Itsaso urrunetatik datozen itsasontzi guztiak azpitik pasatzen dira. Bizkaiko zubia zintzilik dagoelako da ezaguna, baina berez zubi garraiatzailea da. Alberto de Palaziok eraiki zuen 1893 urtean eta marka historikoa dauka. Munduan estreinako zubi garraiatzailea da. 50 metroko garaiera eman zion itsasontzien joan etorriak ez oztopatzeko. Gaur egun ordea, masta luzeko goleta zaharren ordez, ontzi modernoak dabiltza ur hauetan. Gauza bitxia da, baina zubi dotore honen helburua etzen Areeta eta Portugalete lotzea. Ibaiaren ertz banatan zeuden bainuetxeak elkartzea baino. Gasolino nekaezinak lehorreratzen diren lekuan hondartza txiki bat zegoen. Portugalete sortu zen muinoaren oinetan hain justu. Duela 500 urte, mendilepo lasai hau zen Bizkaiaren indarraren bilgunea. Antzinako hirigune zaharretik gora, Santa Maria Elizaren ondoan, Salazartarren dorretxearekin egingo dugu topo. Salazar sendiak burdin mineralaren monopolioa izan zuen mendeetan. Eta goi honetatik euren gabarren joan etorriak zelatatzen zituzten. Moilarantz goaz, beherantz, atoiontzi indartsuen gainetik. Ur gainean, burdinazko hilotz bat. Arantz goaz, ziztu bizian. Benedikta izeneko kaibarruan gaude. 1908 urtera arte, leku hau hondartza izan zen. Sestaoko hondartza alegia. Baina arrezkeroztik ontzien hilerria da. Zain egoten dira hementxe itsasontzi zaharrak zatikatzen dituzten arte. Deusto izeneko bulkarrierra ere hemen zatikatu zuten. Artean, Bizkaiko labe garaiei kea zerien, naiz eta gaur egun hoiek ere desagertu diren. Labe garai haietatik bakarra geratzen zaigu. Nebabikia galdu duen labe zurtza. Labe itzalaiek ez ziren sekula santan itzali, ez da gerrate zibilak iraun zuen bitartean ere. Inork ez zituela geratuko zirudien. Gaur egun ordea, altzairu fabrika txiki batako haren lekuan, altzairutegi trinkoa da. Labe garaiak elikatzeko ikatzez gainezka iristen ziren ontziek txatarra daramate orain. Horixe baita altzairu fabrika berri honen elikagaia. Labe garaiak desagertu dira, baina Sestaoko auzotarrek oso gogoan dute labe haien oroitzapena. Urdinez jantzitako 5.000 langile egunero jaisten ziren Maldauetan behera. Bide honek Sestaoko alde zaharrera garamatza,
elizaren inguruan, muinoaren goialdean dagoen gune zaharrera. Eta hemendik, inguruko beste industrialde batera goaz. Babcock lokomotoreak egiten dituen enpresa, Mastodonte izeneko modeloaren asmatzailea. Baratze honetan, Alfonso XIII erregea ahozabalik geratu zen makina erraldoiura martxan jartzen ikusi zuenean. Munduan inoiz egin den lokomotorerik handienetakoa zen. Galindo ibaiaren ibarra, fabrika tradizionalez eta merkataritza gune moderno ugariz dago zipristindua. Oso gertu, Trapagaranen goietara garamatzan ihesbidea topatu dugu. Larrainetako funikularra da. Paisaia zoragarria bada ere, funikular hau ez da isialdirako lanerako baizik. Mota honetako funikular bakarra da Europan. Inguruko guztia bezala funikular hau ere industriaren premiak bultzatuta sortu zen, mehatze industriaren beharrak eraginda. Haranetik, erramintak, langileak, makinak eta lehergailuak zugaztietako meategietara igotzeko jarri zuten abian funikular hau. Hutsik dirudien leku honetan jendetza biltzen zen duela 100 urte. Gauta egun lanean ziharduten mehatzariak. Batetik bestera irrintzika zebiltzan orgak, leherketak, garrasiak, eta hemendik metro gutxira ospitalea. Gaur egun itxura goibela eta iluna dauka, baina orduan are itxura okerragoa zuen. Egunero dozenaka lagunen gorputz puskatuak iristen baitziren bertara. Hareltza doktore ospetsuak lan egin zuen hemen. Arkidatzitakoa da ondoko hau. Lehenengo mundu gerrako ospitaleetan ere, ez zirela biltzen ospitale hartan beste apurtutako gorputzadar. Meategien zuloak laku bareak dira orain. Baina zulo haiek ez ditu euriak bete. Mehatzariek lurra zulatu eta zulatu jartun zuten lurrazpiko ibaiak zulatu zituzten arte. Eta azkenean, meategiak urez bete ziren. Burdinazko mendi hauek erabat hustu zituzten. Bodobaile meategiaren krater izugarria da honako hau. Itsasoren azpitik 100 metrora egiten zuten lan. Sinestea nekeza bada ere, hementxe zegoen Gallarta. Mea ustiakuntza hasi zenean leku aldatu zuten. Triano mendikatetik ateratzen zuten burdin minerala, trenbide marasma bati esker garraiatzen zuten itsasadarreraino. Regatoko aran txiki honetan behera, ezkutuan Lutxena Mining Companyren trenbidea zetorren. Leku lasai hau Barakaldotik 2 kilometro eskasera dago.